Atzalde ondanoi, ongi etorri iraileko ohiko udalbatzara, Kontxi lehenengoakin. Gai zerrendako lehenengo puntue da 2020ko uztailaren 20ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Hau batez, onartuta gehatzen da. Bigarren puntue, alkatearen jakinarazpenak. Hirugarrena. Udal aurrekontuen 6. kreditu aldaketa onartuz, 2020ko uztailaren 17an emandako dekretuaren bitartez hartutako erabakia balioizkotzea. Konforme zaite? Bozkatzen dugu, ez? Bale. Onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak. Bueno, onartuta ez, baliozkotuta, gehatzen da, 9 aldeko botokin, 7 abstentzio, 7 aurka barkatu, eta abstentzio batekin. Boto azalpenik? Bai, atzaldeon. Bueno, guk hemen, azken orduko aldaketak dialata, gaur hemen onartzen dena da, kreditu aldaketa bat, maileguarena, bai, 2 milioi euroko maileguaren kreditu aldaketa bat. Eta, uda horretikan hasitxako lanketan, bai, Gorkarekin eta Aitorrekin lanketa bat hasi ginoan, udala aurrekontuen moldaketak, eta nola baitz, bizi dugun osasun krisiaren aurrean, aurrekontuen moldaketa bat egin biazala aurre ikustezan, eta, hortan hasi ginen. Eta, bertan bai hitz egin zen, 2 milioi euro honek eskatziarena, sala aurrera begira, etorrelik esanari aurre itxeko, momentua sala, merkia dalako kreditu bat eskatzea momentuan, eta, nola baitz, aurrera begirako horri aurre itxeko, poltza bat aukitzea, sustotola izan sala. Eta, bertan bai, bileretan, bai bilera batean, eta bai txaprentxame bai, udal gobernuak azaldu da, nola plan integral bat bideratu biazan, 2020ko osasun krisi honi aurre itxeko ekintzekin, eta ulertzen dugu aurre kontuen moldaketak bai bertan azaldu biako ziala, eta plan integral batek jaso beharreko informazio guztia jasoko zebala. Plan integral horren berri ondiok ez dakigu, bai zazpiretan deitutako bileran bai esan dozue, bozera maiak atzaldeko zazpiretan elkartu dira, eta bai bertan usteot esan dozuela, plan integral hori lantzen, hasiko garela, edo elkarbanatzen, edo partekatzen, edo plan integral hori bai aipatu da. Ez duguna ulertzen da, nola plan integral hori oposizioak ondiok ezagutzeke, nola etor daitxeken ona, dekretuz onartutako kreditu aldaketa bat. Ez dakit zer landu behar dan, eta bestalde, 2 milioi, mailegu horren 2 milioi euroak barnera begiratutako inbertsioetara bideratzen da. Bintzat hemen azaltzen dian partidak barnera begirakoak dira, kale garbiketako ekipamendua, ez? Ez dakit benetan horrek osasun egoerari aurre itxeko balioko dutzen edo ez, baina argi geratzen jauna da, plan integral hori oposizioak ez dabela ezagutzen, plan integral hori oposizioak ez dabela eraketa horretan parte hartu, eta maileguaren kreditu aldaketak dekretuz gaur jakinarazten diala, edo balioztatzen dela gaurko plenoan ordan, hemen berriz begeratzen da agerixan, EH Bilduren gobernuaren partaidetzako eredu berezi hau. Eta horregatik gure bozka kontran. Ustot, haitza dozun moduan, aurrekontuen inguruko lanketa ziginoan ian, nik ustot maiatze inguruan ja plantatzen kreditu bat eskatu beharra, mailegu bat eskatu beharra. Momentu honetan aurrikusi dien diruzarren jaitsierari eta inbertsio gaitasunari aurre itxeko beharrezkoa zalako, eta ikusten zelako estrategikoki izango zala udalaren egoera finantzierua egonkortze aldera. Esan dozu moduan, plan integralaren kontuarekin genbiltzan lanian eta jarraitzen dugu lanian, hildo batzuk junginen, nik uste dut COVID-19 hartutako erabaki pila bat
lantzen eta horren inguruan, eta horrek txertatzen diela plan integralian, eta bai eitxatu dugu, eta horretide komentuta geunkan, indako lanketa hori beste talde politikoen konpartiu eta zuen ekarpena jasotzeko aukera zabaltzeko asmoa zala, eta alase trasladatu dugu datorren asterako deialdi bat itxeko asmoa. Bestearekin eta mailegura bueltauta, mailegua bada eskatu jarreko kontu bat, inbertsioetarako, inbertsio gaitasun hori mantentzeko ikusten ziren inbertsio posibiliak identifikatzen ziren eta identifikatzen ziren inbertsio horretara bideratzea, kreditu horretara bideratzea. Garbi dagona da, COVID-19 beste neurri batzuk eskatzen dituela, baina momentu honetan dauzkagun horren kontuan inbertsio batzuk baldintza dute edukitza, honekin ahalbidetzen duena da, inbertsioetara egon lezakeen beste partida batzuk liberatzea eta bideratu alizatea COVID-19 erantzuna emotera. Eta uste hori lehen behitxatu ginuala aurrekontuen berplantamentu batzuk inda, partida batzuk blokeauta, eta partida blokea horren gainean mailegu gehigarri honekin egoera finantziero hori estabilizauta. Bai, Gorka, ados nago esan duzunakin, bai, azalpenak eman zinuan, aurretikan beha azaldu zen 2 milioi euro eskatuen behar ziala, baina uste dut nire igual ez naiz oso ondo azaldu. Hemen kritikatzen edo salatzen nagoana da, ez dala parte, oposizioak ez da dela parte hartu dekretu honetan. Azteko, dekretu zon hartu da kreditu aldaketa, bere momentuan, bai, aipatu zen 2 milioi euro horrek inbertsioa izan behar zala, eta bialdu zen zerrendatxo bat izenekin nora bideratuko zen. Baina hori, eta jazta, unilateralki hartutako erabaki bada. Oposizioak ez da bauki hemen erabakitzeko eskumenik. Esan dozu, plan integralerako datorren astian bilera deia indozula, eta gure ekarpena jasoko dituzuela, baina jaz izate erabakiak hartzen, ordan ez dakit gure ekarpenak nun geratuko dian. 2 milioi euroko erabaki bat hartu dozue. Hemen baliaztatzen da, ordan partaidetza hori hor geratzeko da. 2 milioi euro honetan jaz dugu parte hartuko. Maite, ez dut uste aladanik. Maileguaren eskaera lehen esan duten moduan, ja maiatzean hasi ginen planteatzen, ekainean egon zan mai gainean, eta proposamenak gaur hona datorrena, ekainaren 22an zeuek bazeuka zuen. Hortik, eratortzen dena da, mailegu horren kreditu gehigarri hori nola egingo da udala barruan. Baina plan integralarekin batera, berplanteatuko diena da, partida bakoitzeko gastu horrezela bideratzen dien. Eta hori da, beti azaldu duguna, eta uste dut hasieratik mai gainean egon dana. Aitzatzen dozunean, erabakirik ez dozuela hartu, ekainean plazautako zirribor horretatik gaur onartzen dugun hemen, planteamentu hori bezan egon dozen aldaketarako. Orduan indako zirribor horren onarpena, dekreto zen mondana, proposamena batzordean pasau ondoren, eta gaur plenora datorrena baiestatzera. Esaten dutena, lortzen da bena baliabideak eukitzia udalak, beste ekintza batzuk behin alizateko dirua libratzeko. Gorka, 2 milioi euroko mailegu bat zukusten duzu Excel baten 6 filetan justifikau aldala, gure parte hartzea. Ekainako geta bixan bialdu zana izan zen. Excel bat, non esaltze zen, 6 filatan nora bideratu ahal izango litzakeen justifikazio hori inbertsioetarako izan behar dalako, 6 filatako Excel bat. Zukusten duzu 2 milioi euroko kreditu bat eskatu leike dala Excel horrekin. Inungo planifikazio hori gabe, inungo lanketa aurre lanketari gabe. Zatia lanketa inzala 6 filako Excel batia, bastakit, kudeaketa eredua argi biztan geratzen da, begi biztan geratzen da. Ez gat pentsatzen ez da serixua, esatia lanketa indala, igual indozuen, nik ez osalantzan ipintzen, baina gurekin partekatu dozuela benetako lanketa bat, guk ez daukagu ez txostenik, ez plan integralik, ez dokumentazioarikan, daukaguna da Excel bat 6 filetakoa, ez daukagu besterikan. Eta horre justifikatzen badau, ados, baina argi dago, ez dugula kudeak eta eredu berdinaren ikuspuntua. Maite, hasieratik esan dugu, aurrekontuen planteamentuak hasi ginean, maileguaren biharra maigaineratu ginuan, eta uste danok ikusten ginuala biharrezko, udala momentu honetan finantzieroki egonkortzea. Esaten dozun 6 hilarako estel hori, da gaur onartzen dana. Eta da hain zuzen 2 milioi euroko mailegu hori 6 inbertsio lerrotan banatzea eta txertatzea udala aurrekontuetan. Hain zuzen hori da, zeuk esaten dozun hori da, udalaren aurrekontua osatzea, inbertsio kapazitate hori eukitzea eta 6 lerro nagusitzen banatzea. Eta hori da gaur onartzen dana, bere momentuan proposau zana eta tartean dekretoz bideratu dana
banketxi be proposamenak oferta horrek eskatzeko. Eta dekretoz bideratu ondoren eta pleno honek baieztatu ondoren bideratu jako litzakeena esan duen moduan udalaren egoera finantziero egonkortzeko datornari begira. Egoera finantzierua ez da erraza, orokorrean administrazio publikotan eta ze esanik ez sektore pribatuan, eta momentu honetan uste tokatzen jakula egonkortasun hori lortzia udal finantzetan. Bueno, zuk gero heldi duzu. Gaur onartzen dana die 6 lerro. Hau maiatzean edo ekainean egingo bagenu, egingo bazenute, ulergarria izango litzake. Oin ez da ulergarri. Maiatzean edo ekainean gu prentsan jakin izan ginuen kredito bat eskatzeko asmoa, bai. Kredito bat, eta zu badakizuela dela. Kredito bat eskatu nahi zuela udalak. Guk nola ez, gure desadostasuna ez diogu erakutziko horretan. Ez diogu erakutziko desadostasun bat egonkortzeko egoera finantzieroa. Ez da gutxiago ere. Baina isa urrian gaude. Eta prentsaurre berdinean esan zinuten plan integrala landu behar zala. Danok ulertzen ginuen, oin ikusten dut sobredimensionamos, danok ulertzen ginuen plan integral horretatik aterako zala kredito, kredito honen mamia. Danok ulertzen ginuen holan izango zala. Baina ez da holan izan. Onartu duzue, ekainean bertan onartzia zeuena. Ez duzue gehiago landu, edo gurentzki behintzat ez duzue landu. Gaur, orain dela, ordu erdi, esan duzue, urrengo astean deitzera goiaz plan integralaren osaketa edo lan mai egiteko. Bale, oso ondo, baina gurekin ez duzue landu hori, Orduan, ez esan gorka, lanien gaudela eta hau hortik ateratzen dela. Nik ez dakin nondik ateratzen dan. Ez dakin nondik ateratzen dan. Eta nik jakin edo ez jakin bere garrantzia edukiko du horrek. Baina relatiboa. Nik uste benetan ez dakiena da, Bergarako herriak, zetarako eskatzen dien 2 milioi eta nola banatuko dan. Ez daki Bergarako herriak, sarrerak zenbatekoa izan die eta nola jaitsi izan dien. Eta hori da jakin behar dana. Eta hori da, maigainean ipini behar dana, kreditu hau justifikatzeko. Eta 6 lerro horietan garatu. Eta gehien bat, pentsatzen dut, momentu honetan eskatzen duguna, da, Bergarako herriak behar duen gabezi berri batzuk aurre egiteko. Hau da, kanpora begira eta ez barrura begira. Eta hemen onartzen ditugunak die barrura begirako inbertsioak, ez kanpora begira. Orduan, holan esan da, ez dakit, zeri erantzuten dion honek, baina ikusten dut nik 2 milioi gehiago justifikazio askoz handiago behar dutela. Eta askoz zehaztapen gehiago. Eta denbora izan dugu. Eta abuztuan hemen egon gara. Gure ordezkaria egon da prest. Ez dugu deirik jaso. Eta oin esatia hau ezagutzen dugula, ez dakit ezagutzen dugula, baina lanketa berezi bat izan behar zuela, nik uste danok garbi geneukala. Eta ez diguzu deitu. Guztiz hau esan dakoarekin. Eta gehiago esango notzuke, erabaki hau urrian edo iraila bukaeran ekarrik beharko baginu edo hartu beharko baginu, plantamentua askorbe sakonago izan beharko litzake. Baina ustot astu jatzuela kontu bat, eta da, dekretu honen fetxaren ustelaren 17koa dela. Plantamentu hori bideratu eta ustelaren 17an sinatuta bideratzen dana esan duen moduan oferta horrek lortu alizateko eta pasatzeko, eta gaur 2 hilabete berandu datorrena plenora, tartean abuztu egon dalako. Baina fetxa, eta horreitxik 6 lerro horren onarpena, ustelaren 17koa da. Beraz, esan duzu moduan, arrazoia emoten dutut, plantamentua, momentu honetan etorri beharko balitz, plan integralaren lanketarekin datorren astean ondoren etorriko balitz, izan beharko litzake zehaztu hoga, eta segurazko barne mailako inbertsio zabal horrek baino, zehaztasun gehixokin etorri beharko litzake. Baina usteleko izan da, dekreto hau ez da posible. Esaten du moduan, zegoalako, fase hartan, ekainaren bukaeran zirriborro aura botatakoa 6 inbertsio lerrotakoa eta horrekin bideratutakoa dekretua, mailegu hori lortu alizateko lehen bailen.
ezin dut sinistu entzuten dudana. 2 hilabete pasau die. Bageneukan aukera gehiago lantzeko, eta ez dugu landu. Gurekin ez duzue landu. Orduan, esatia dekretua uztailaren 17koa dela eta horregatik etortzen dela oin, bale, oin etortzen da. Baina horrek ez du esan nahi 2 hilabete hauetan, 2 hilabete luze hauetan, ez dugula aukera izan plan integrala gehiago lantzeko, sarrera gehiago lantzeko eta jakiteko nondik norakoan. Horrek ez du esan nahi. Zeratik ez duzu egin, zuek jakingo duzue. Baina niri ez zait gardena iruditzen eta ez zait serio iruditzen. Nik uste, gardentasunaren bidetik jun beharra baldin badaukagu, mai gainean ipini behar ditugu beste datu batzuk. Eta gaur onartzen da. Gaur onartzen da. Ez uztailaren azken plenua 20an, gaur onartzen da. Gaur ez da ezer onartzen. Gaur baieztatzen da uztailaren 17an emondako dekreto bat. Eta hori da plenora datorren, uztailaren 17an emondako dekretoaren baieztapena. Esandako moduan, denboretan eta COVID-aren testu inguruan 2 hilabetean gauzak asko aldatzen direnean. Eta plan integralaren garapenean emon dinean pausuak, gauza batzu martxan jarri direnean, eta hurrengo lanketan definitu beharko danean. Esan du moduan, plan integraletik irtetzen diren lanketa batzuk junbiako dien bertsio poltza honetatik, momentu honetan esartzen dienetatik, eta beste batzuk junbiako die aurrekontuen lanketaretan konpartitutako eremutatik. Bai, baina iraian zehaztapen gehiago behar ginuen. Zehaztapen gehiago, denbora gehiago pasau da, eta lantzeko aukera izan dugu edo galdu dugu. Agian galdu izan dugu aukera hori. Agian galdu izan dugu. Plan integrala abonboi platillo aurkeztu zinuten. Ondio, pauso bat bez, gurekin behintzat pauso bat bez ez da emon. Eta zuzena izango litzake plan integralare horrekin lotuta egotia kreditu hau. Eta jakitia, eta gaur prensan agertuko dana eta telebistan ikusiko dana, jakitia zetarako nahi dugun. 2 milioiko kreditua da. Ez da egunero eskatzen dana. 2 milioiko kreditua. Gure legealdian aurkeztu ginuen alako kredito bat parkinerako eta bagenekin zehatzmea zetarako zen badiru eta zepetan. Eta plan finantzario bat aurkeztuta zegoen. Mesedez Gurka, uztailan idatzita edo sinatuta dagoela, bai, baina gaur ekarri duzue. Eta no hemos movido bola. Nik galdera bat, simple. Zer ulertzen dugu lanketa zuek eta gu. Bilera batzuk egin zen aurrekontuen inguruan, gure planteamentua maingaineratu zen, eta bueltan esan etorri ez ere. Eta denbora asko galdu arrazoi daukazu. Iraia da, eta ondi ez dauko zuen proposamenik. Nik galderari erantzungo dotzat. Argi daukat, ez dugula ulertzen lanketaren inguruan, berdina ez dugula ulertzen. Ez dugu ulertzen berdin zuek eta guk zer dan partaidetza, bebai oso argi daukat, ez dugu ulertzen. Eta ez dugula ulertzen lanketazetan, bebai oso argi daukat. Eta kudeak eta ereduak oso desberdinak diala, bebai argi daukat. Baina beste kontu bat esango dotzut. Uztaileko bileraretan, geratu zen bebai, plan integralaren zirborroa jasotzeko. Porque duk esan ginoan, azken egunean ez bialdut azken bertsioa, aurretikan bialdu. Ondiok ez dugu jaso ezer. Eta gero, beste kontu bat, herritxarrak ulertzeko, porque hemen datak urten dia, ni beste data bat nidot emon. Kasualidades joan zan hastian, kasualidades edo ez, baina gu joan zan hastian, bai idatziz eskatu jaun, udal gobernuari plan integrala lantzeko bilera, edo, eta beste hainbat gauza zen idatzeretan, bilera bat, bebai, aurrekontuak zela zoiazten jakitzeko, eta kasualidades gaur atzaldeko 7:00 alkateak ditzen dutza bilera bat, goizian konbokauta, baina alkateak ditzen dutza, eta bilera baten, orduerdiko bilera baten, esaten dutza gure bozeira maiari, datorren hastian jasoko dugula deialia. Hori bai harritzekoa da, uztailak 17ko idatzi baten ondoren, gaur da, iraiak 28, ez du berriri jaso eta datorren hastian. Eta kasualidades joan zan hastian gure idatzixa. Argi geratze jat kudeak eta eredua ez diala berdinak, eta ez dugula ulertzen berdin. Esan dako moduan, ustean 17an hartutako erabaki horrek lortzen dabela estabilitate finanziera bat motibo dalari eta inbertsioko kapazitatea batzuk mantentzea, eta ni uste horrekin geratuko nintzakela. Komeni garrixa da, biharrezkoa da, eta udalak biaditzen baliabide horrek jartzeko pausuak izan dira.
Nik argi utzi nahi dut, guk ez dugu zalantzan ipintzen, beharrezkoa danik, ez dugu zalantzan ipintzen kreditu hau momentu honetan egokia da, ez dugu zalantzan ipintzen kreditu honen bitartez egonkortasuna lortzeko bidea baldin bada eskatu behar dela, eta zalantzan ipintzen duguna da, inaktibitate bat izan duzuela kredito honen inguruan 2 hilabete hauetan. Eta ez duzue zehazten zetarako. Eta Bergarako herriak jakin behar du, zetarako dan. Zetarako, zehaz mehatz, ze utzune edo gabezi estaltzera datorren. Eta hori da, ikusten ez duguna. Eta zuek itxuria ez dakizue, asko ez duzue zehaztu honen inguruan. Esan da, komo zehaztapen ustalekoa da, eta geratzen naiz, lehenengo esan duzunarekin biharrezkoa da, udalak bila dau, eta baliabide horrekin uste dut aldik eta onduen itxen asmauko dula danok. Kontxi horrengo puntu, mesedez. Barkatu, Gorka. Osea, zehaztapena 6 hilerakoa die. 6 hilerako zehaztapena. Ez dau udaletxe bat munduan, edo behintzat gure inguruan, gure tamainoko udaletxe bat, ez dau 6 hileratan argitzen duena zetarako erabiliko duen 2 milioi. Ez dago. Eta zuek ez duzue argitu. Eta oinguan ere ez duzue argitu. Orduan, ez geratu behar dugula, bai behar dugula, baina jakin behar dugu zetarako. Hori etxe guztietan egiten dugu. Aurrezten dugu oporretarako. Aurrezten dugu komuna konpontzeko. Aurrezten dugu, hau berdina da. Aurrezten dugu edo eskatzen dugu. Hau berdina da. Eta nik momentuz ez daki zetarako da. Eta garbi daukadana da, hemen zerrendatuta dagona, ez dator Bergarako herria kanpuan behar duen gabezi edo azaldu duen gabezi horiek estaltzera. Ez dator horretara. Ez dator, eta zu ez duzu azaldu, beraz pentsatzen dut berdina ikusten du. Lehen aitzatu duzu, eta zeure hitzetara jungo naiz. Proposamen hau ekainean baletor ulergarriz izango litzake. Proposamen hau ekainekoa da, onartu izan da uztailean. Eta gaur, datorrena referendatzera pleno areto honetara. Horrein gelditzen naiz, esan duzu. Uztailean ulergarriz esan, biharrezko prozesua da, biharrezko mailegua da, eta udal honen egoera finantzieroa segurtatzeko baldin bada eta finantzatzeko baldin bada, egokizi izango da. Beraz, honera izango da, eta bidatu jako baliabide horrek dudabarik Bergarrei onduen erantzutera. Eta hori da danon konpromisoa. Geuria, eta espero dut zeuena. Orduan, lanketa hortan, ia lortzen dugun bihar horrek danon artean definidu eta bideratzea. Ni geratzen naiz Gorka beste batekin. Eta bai, behar dugula diru hori, egonkortasuna bermatzeko behar dugula, baina geratzen naiz beste batekin. Eta da, plan integrala ez duzue landu. Eta plan integralaren zain daramagu 3-4 hilabete. Eta lehenengo pausua emon barik dau. Orduan, nik ere, diru hau horretarako erabiltzia. Baina azten zaizu plan integralaren aurreko pausuak emonda egon behar ziren. Aktibitatea kalian berriro martxan dagolako. Eta suposatzen dut, adierazle batzuk maigainean eukiko dituzue, jakiteko gure gabeziak nundaren eta ze proposamen daukazue. Eta hori ez du ikusi. Orduan, nik hartzen dudana puntu honetatik da gobernuak plan integralaren pausuak ez dituela emon eta ez dakiela zetarako erabiliko duen 2 milioi hauek. Aurra, Kontxi. Laugarren puntue, udal aurrekontuaren bedigaratzigarren kreditu aldaketa onartuz, abuztuaren 10ean emandako dekretu baten bitartez hartutako erabakiaren berri ematea. Da besterik gabe jakinean egoteko. Bosgarrena, udal aurrekontuen 10. kreditu aldaketaren onarpena. Hau datorro udalbatzak onartzeko eta proposamena ustez bidalita dago. Konforme zaite? Edo boskatu ingo dugu? Boskatu. 10. kreditu aldaketa onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik? Horra zaitzen dut. 6. puntue, udal talde politikoen aldeko ekarpenen onarpena. Hau aurreko plenuan etzen aztertu, behar besteko
gehiengoa etzalako lortu, aztertu alizateko eta proposamena da berbera. Boskatu ingo dugu, konforme esate? Nik alkatiari ondo iruditzen baldin bazaio, hitza hartu nahiko nuke, eta nire proposamena da bertan bera guztia gaur, ez tratatzia, hurrengo plenuan tratatzia, eta tarte honetan gaur azken momentuan jaso dugun proposamena baloratzia, eta horren harira hau tratatzia. Inongo problema barik atzeratzeko, bai inbiako litzakena da, datorren plenuan efektu retroaktiboak egin segurazko onartu, baina bai argitzu nahiko nuke proposamen hau ez dela oin jaso dozuena. Da uztaileko plenuan etorri izana gai zerrendaz kanpo, onartu esana tratatzea eta hurrengo plenurako gelditzu izana. Hori aipatu nahiko nuke, desde luego. Eta nik aipatu nahiko nuke proposamen hau lantzeko, zuk esaten duzun moduan uztailan jaso ginuen, gai zerrendatik kanpo, eta azken proposamena antolamentu berriaren inguruan oin dela ordu erdi jaso dugu. Orduan, pixkat gehiago, igual ordu bete. Orduan, pentsatzen dut, aipatzia zure aldetik uztailan jaso ginuela, ez da egi osua. Jaso duguna da azken momentuan, beste proposamen bat, osagarri bat, antolamentuaren inguruan, eta nik uste osotasunean landu behar da gaia. Argitzerako hau be, uztailean jaso zinen proposamena, eta oin dagona eztabaidagai berdin-berdina da, antolaketaren inguruan moldaketa batzuk planteaude, EJak eskatutako kontu batzuk uztartze aldera, eta ia antolaketa berri hori danon gustora hau antolatu genkien, baina ez de logo talde politikoen izendapenetan eta asignazioetan ez da inongo eraginik itzen planteutako aldaketak. Beraz, uztailean eruandako planteamentua eta gaur onartzera zetorrena bat die, ez dagoena inongo aldaketari batetik bestera. Beste barik, eta esan dakoa, datorren hilerako planteatzen baldin bada, inongo arazo barik, tarte hori daukagu berbaitzeko, eta berrikusi behar baldin bada berrikusteko, baina, desde logo, planteamentua aurreko hiletik honakoa ez da aldatu, eta ez da faktorerik egon aldatu behar esateko. Punto honetan ados gaude. Proposamen konkreto hau ez da aldatu. Baina orokorrian guk eskatzen ginuena eta berriro aprobetxatzen dugu eskatzeko, da mai bat, tratatzeko antolamentu berrixa nola izango dan, mai hori osatzia ez dugu lortu, eta ez dugu lortu, desde luego, elkarrekin lantzia. Orduan, izan ditugu hainbat jun etorri, bosera maien bitartez, eta gero zuek konsulta batzuk egin behar zen dituzten, eta gaur jaso dugu, azken momentuan, jaso dugu zuen azken proposamena. Ez aiz serio iruditzen, ez aiz serio iruditzen hainbeste hilabeteko gaia, maigainean egondan gaia, eta gure zalantzak planteauta eta idatzita, eta azken momentuan, dela ordu bete planteatzia zuen azken proposamena, ez ait bat ere serio iruditzen. Ez ait iruditzen gurekiko behar dan respetua mantentzen dala, eta gehien bat, gai hau gerora begira geratu behar dalako, eta importantia da ondo egitea. Orduan, ez esan lehengo proposamen berdinean gaudela. Printzipioz, gulan egin dugu iraian eta uztailan aurrekoan bosera mailan Nagorek aipatzen zuen, gerturatzeko bidia topatzen baldin badugu, gerturatzeko bidia topatzeko asmoarekin, aurkeztu ginen beste proposamen bat, aurkeztu ginen gure zalantzak, idatzi bat aurkeztu dugu, orduan ez esan proposamen berdinean gaudela. Uste nuen ezetz. Berriz, aurreko puntuan berdinean. Gaur onartzen dana ez da antolaketan inguruko ezer. Da, antolaketa horrek dakarren asignazio politikoen inguruko proposamena. Eta hori, aurreko hiletik ona ez da aldatu, nahiz eta beste plantamentu batzuk aldatu dien antolaketa horren inguruan. Desde luego, bai antolaketaren inguruan eta bai asignazioen inguruan be, aukera baldin badago gerturatzeko eta hurrengo plenora begira erabakisa konpartidua ekartzeko, desde luego, aurrera. Eta esan dut hasieratik ez dut ningún problemarik, eta uste dut dano konpartitzen duela, datorren hilera begirako plantamentu berri bat ekartzeko asignazioen inguruan be, eta horre buelta bat emon behar baldin bajoko emoteko. Horrekin uste dut hurrengo puntora. Beraz, mai gainen gehatzen da. Azkena, eskara eta galderak.
nik bai badaukat bat. Bueno, nik pasadan iraiako eta lauan publikatu zen Bergarako udaletxeko webunean notizia bat, berri bat, prentsaurreko bat emon zaban udal gobernuak, nik uste dut aurreko legealdizan bebai, Aitorreko goratuko da, baina honik inguruan bebai eztabaidak izan genitxuan, bai, webuneko publikazioen inguruan, ez? Eta orduan esatezan webunea etzala bakarrik udal gobernuarena, ez? Ez dakit gogoratuko za eztabaida horrena, ez? Gobernuana, ezala bakarrik gobernuarena, baizik eta udal batza osatzen ginoan guztiena eta udaletxearen azala. Orduan, nik uste dut, eztabaida bai emon zan ustailean, bai emon da, gaur, gure desadostasuna batzordeekiko uste dut argisa dela. Orduan, nik bai eskatuko nodan ohar honen moldaketa bat, bai? Eta zehazki da, titulua da, irakurrikotxe bakarrik esaldixak, bigarrixakin jauna. Izenburua da, udalak udal batzorden osaketa eta funtzionamendua berritu du eraginkorragoa lan egiteko. Eta horra saltzen da testu ingurua, bai? Sarrera txikitxo bat dago eta horra saltzen da testu ingurua. Testu inguruan ez da saltzen ustaiak, amazazpe edo, ez dakit, plenuan nola onartu zen, antolaketa berri honen prozesua, ez? Ez da saltzen kalitatezko botoarekin onartu ginoala, orduan, testu ingurua azaltzen den horretan eta historiko bat azaltzen den momentuan ikusten du bai garrantzitsua dela hori azaltzea. Gero bestalde agertzen da, ordezkari politiko eta udal teknikari talde batek egindako prozesu lotze baten ondoren iritsi gara gaur aurkezten dugun antolaketa berri honetara. Ordezkari politiko, ez dakit ordezkari politiko horren barruan oposizioa dago, baina gu ez gare ados. Bestalde aurrera jartzen da, behar beharrezkoa izango dira udal agente guztiak gainontzeko talde politikoak. Nik uste dut argi dagoela ez garela ados batzorden eraldaketa honekin, horrela adierazi dugu bain eta berriz, gainera proposamen bat indogu, nagorek esatezaban, adostasun batera iristeko asmo horrekin, eta lanketa bilera mai bat eskatu dugu, nolabait adostasunetara iristeko, edo erdibideko batera. Orduan, nik uste dut hau ez datorrela bat egungo egoerarekin eta eskatuko ginuke zuzentzia eta gauzak gertaudian moduan kontatzea eta baitxabe, ezala gure kontrako boskekin onartu zala eta alkatearen kalitatezko boskarekin, besterik gabe. Udalbatzan erabakizan nola hartu zen, bai, kalitatezko botoakin hartu zen, nik uste dut gobernu taldean presentzia bat falta zen, eta horren harira eta kontrako bozka batzukin. Esan dako moduan, prozesuak, orduan me komento ginen, uki ditzu disfunzio bat segurazko bukaera aldean bat ezbe, eta desagostasun batzuk sortu die, eta horrek geube pagabiz neurri baten eta indie eharrezkero bilera batzuk, saiakera batzuk, gerturak eta batzuk emoteko. Uste dugu, eta insistitzen dugu, prozesua bere egokisa dala udalarentzat eta udalaren funtzionamentua hobetzeko dala, eta antolaketa berri horren ereduan aurrera jarretxu beharra daukagula, eta ahalik eta adostasun ondixenekin saiatu gara hori ditzen. Aitzatzen duzuna eta oharra dagokizunez, plenuan gertautakoa halaxe da, onartua izan zela be halaxe da, eta uste dut prentsa ohar hortan eta webgunean antolaketaren inguruko kontu batera sartzen dela, antolaketa hori nondik motibatuta dagon, nola emondan, eta zela plantatzen den aurrera erugatia. Desde luego, claro, udal gobernuaren proposamenaren jasoketa bada, eta hor jasotzen da prozesu horren helburua zentzu dien eta nola eruan nahi dan. Desadostasuna baldin badare eta igual behar plantatu beharra daukagu, aurreko legealdizan plantatu zen moduan, webgune horretan beste presentzia batzuk zela bermatu behar dien. Eta hortan, lanketa bat emoteko, uste ez dago liniongo desadostasunik. Beste talde politikoek, momentu baten, biharra ikusten baldin bada, webgune horretan jasotzeko zuen iritzisa, uste dut horre zabalik onbiak hori dakela. Eta bihar bada, inkluso webaren diseinuan eta eragin biharra daukagula presentzia horre bermatzeko. Eta talde politiko bakoitzak, eukilikela espazio bat horretarako. Hortan inungo problemarik ez. Edozen modutan eta nolabait ohar horren aldaketa baten, ohar hori da udalak
komunikazio arduradunarekin, udal gobernua komunikazio arduradunarekin landutako gar bat, antolaketa eredu horren moldaketa prozesuaren inguruan informatzeko, eta ikuspegi bat markatzen da bena, ohar guztien moduan. Esan dakua, beste ikuspegi batzuk egon lizke, eta horrek trasladatzeko eta publiko itxeko medisuak, desde luego udalaren adie, danon adie, eta danon eskura gombiako lirake. Bueno, poste naiz, baina, zuk esan dozu moduan, prozesua bera asaltzeko, prozesuan bera asal behar dugu, guk eskatzen duguna da asaltzea prozesu bera osotasunean, eta nolabait adieraztea, plenoan nola onartu zen, zein egoeretan onartu zen, guk kontra adierazi ginen bala, eta gero beste bi aipamen horrek aldatzea, ze guk ez dugu horrela sinisten, usten dut jakitun zaretela, ustailean eztabaida hori izan ginean, jakitun zarete ordez ez gatozela bat talde politikoek parte hartu dutela prozesu honetan, ze ez da aintzat hartu gure proposamena, ez da benetako lanketarik emo, orduan, noski zilegia dela ados ez egotia, baina, eskatzen duguna da, hori be, ados ez egote hori be, txertatzea, eta ez jartzea talde politiko guztiek hartu dugula parte erabaki honetan, ez da nian horrela izan. Eta usten dut horrela esan dugula ustailean, eta horrela esan dugula 3-4 idatzietan, ordutikan, hori jasotzea eskatzen dugu harrean. Baina ez da ipamenik itxen, esan dut, ez da ipamenik itxen beste talde politikoen posturaren inguruan. Eskatzen dena da, eta uste dut, esaten dena da, parte guztien implikazioa biako dela antolaketa eredu hau edo beste bat, baina udalaren funtzionamentua egokiz izan dein. Eta hortan uste dut, danon helburu izan behar dela, eta danon parte hartzearekin beheratu jako nukela udal funtzionamentu egoki bat. Uste dut, bi gauza nahazten sari zela, erabat ados danon parte hartzearekin kudatu jako ginuela udala. Nira gona esaten da, prozesu honetan, eta uste dut, Helenak esan da bela, ustailean bezan ginuela, eta gure idatzizetan bezan dugula, guk ez dugula parte hartu prozesu honetan. Gure parte hartzea izan dela jakinaraztea, horrela esan zan joan zan plenuan, ustaileko plenuan horrela esan zan, jakinarazin jatzue pausu guztiena, hori jakinarazin jatzue, guk ez dugu parte hartu prozesuan, eta hori gare esaten, hori nago esaten, hemen jartzen da ordezkari politikoek eta udal teknikariek egindako prozesu luze baten ondoren, ez da horrela izan, guri jakinarazin duzue, guk ez dugu parte hartu prozesu honetan, eta hori da esaten gabizena. Aurreko plenuan bebai, esan zinuten, jakinarazin jatzue, hori, jakinarazi ez parte hartu. Uste dut, konfunditzen zaitzela, irakurketa sakonau batek ekarlikele igual beste baten ulertzea, eta ez logo traslado nahi izan hori. Uste dut asko zaindutako mezu bat izan dela, zeuen iritzi hori, edo horren kontrako iritzi batzuk ez agertzeko. Eta nolabait, ez aitortza oso bat emoteko prozesu horren onarpen osoari. Prozesua horrera junda, momentu honetan egisa da, desadostasun puntu batekin jundala, baina mezuan esan inundik inora transmititzen hori. Ez aldekotasuna, ez kontrakotasuna. Itxe esan uste dut, irakurkera septiko xamarro prozesuarena. Eta esaten dena da, bai, ordezkari politikook eta teknikarisek, aurreruan dago prozesu baten ondorioz dela. Aitzatzen da, hasieran nundi datorren, aurreko legealdian, basaren prozesutik, harrera protokolotik, udalbarria prozesuaren kontrataziotik, horrek dakarren prozesu osotik, etzaten da, bai udal ordezkarixek momentu hartan, eta gobernu aldaketaren ondorioz, udal ordezkarixak aldatuta be, prozesu hortan udal ordezkari eta teknikoek partu hartu da dela. Eta prozesu luze baten ondorioz datorrela proposamen bat. Konpartidua edo, ez ustalian nahiko eztabaidatu ginoela horren inguruan, junda informatzen ere ustez, prozesuan pauso guztiak zeintzu ziren, eta momentu batzutan eztabaidatu genke, otxalian hau oso esplikatu zan dana, nahikoa zan ekanian idatziz emotearekin, edo lehena benbonbia zan. Ez nez bueltauko hortara, ustalian nahiko eztabaidatu ginoela. Baina, itxen dana nik uste testu hortan, irakurketa bat, prozesua, zein izan dan, zein dan momentu ondan egoeria, eta zein izan beharko litzaken aurrera begirako ikuspegi bat. Eta esan bezala, iritzixak, iritzi die, beste talde politikoek espazio hori bihar baldin bozue planteau, eta ustot, logikoa izango litzakela, inkluso, udal webgunean, aspekto politiko diferenteko taldiok, eta udal gobernuak, eukitzea aukera horretarako irakurketa bat itxeko. Eta segurazko, ez konpartiduak izango batzutan, edo bai, eta badienian,
itzen den moduan, plenoko erabaki batzutan, mozio batzuk adostuak eta adierazpen batzuk adostuak izan lehizke, eta beste batzutan, bihar bada talde batenak izango die. Eta horretarako esan duna, nire aldetik bintzat ningo problemarik ez. Eta hori, landuiako da komunikaziotik nola bideratu lehikeen webgunean ze mekanismo gonezken. Bueno, bigarren atal horrekin ados, baina ez noia bigarren atal horretara sartzeraz, ez gabiz bigarren atal hori eskatzen, baina, bueno, uste dut lanketa poli bat izaleke dela eta erronka poli bat izaleke dela. Baina noia horra sartzera, zuk esan dozu, udal ordezkariak parte hartu zuten, udal ordezkariak ez ga sentitzen parte hartu dugula, jakina erazin jaku, ez dugu parte hartu batetikan. Eta zuk esan dozu, prozesua zein den eta zein ez den izan, ez da horrela, prozesuaren atal batzuek bakarrik esplikatu duzu ez dozu esan, prozesu horretan desadostasunak egon diala eta udal batzak ez zabela adostasunez hau batez onartu. Eta nik usten dut olako prozesu batek, eta behin eta berriz azaldu da, olako prozesu batek bai eskatzen da bela hau batez onartzea. Nik uste dut importantea dela prozesua bere osotasunean esplikatzea. Ze prozesu hau geratzeko badator, gure ustez, hau batez onartu beharko litzaketa ez da onartu. Orduan, gure ustez, importantia da hori bebai asaltzea eta hor reflejota geratzea. Horren zuzenketa eskatzen dugu, baina ikusitza zuen borondate ona, udal webgunearen kudeaketarako, ez dut uste arazorik egongo danikan, zuzenketa bi horrek eitzeko. Pero hori espero dut. Esan dakoa, ez da zuzenketa edo ez da espazio eukitzea eta danok aukera eukitzea gure iritzixak konpartitzeko. Eta konpartitzeko udal baliabideen bitartez bebai. Beste eremu batzutan izen dugu moduan, esan dut talde, gobernu, ustot danok erabiltzen ditugula komunikabideak, gure informazioa eta transmitiu nahi duen hori transmititzeko, eta zema eta pluralago izan positiboa dela, zentzu hortan. Osak ez da zuzenketarik ingoaz, ulertzea nahi dut. Zuzenketa bat okerraren gainean itzen da. Eta irakurketa bat, irakurketa da. Udal gobernuaren mezu bat, detaila uleike, prozesuaren azalpen zehatz eta sartu geinke, eta planteo geinke sortzi horriko prozeso bat, planteamentu bat. Inleike, nik uste eta beresgarri xago dela ikuspegi desberdinak eukitzea. Eta kasu honetan, udal gobernua planteatzen dau prentxaur bat, prozesu horren inguruan, bizitzakoaren arabera eta transmititzia egokisa pentsa denaren arabera eta ikuspegi diferentia baldin badari ikuspegi horre txartatu egun. Eta prozesuaren bizipena diferentia baldin badie, prozesuaren bizipen diferentiak eukide egun danok eskuragarri. Horrela ingo dugu gaurtik aurrera. Hala eta guztiz, oda prentzagoar bat, besterik ez. Prentzagoar bat, iraungo du web horrixan ez dakizen badenbora. Lagun, bosegun, berdin da. Benetan atzetik dagona ez da hori. Benetan atzetik dagona da, onarpen hau, zuk esan duzun moduan, udal gobernuak aurrera eraman zuen, posible dauka, legala da. Nik hori ez dut zalantzan ipintzen noski, zilegi ez. Eta nik uste funtzian, hemen dagona hori da. Prozesu hau aurrera eraman da, ez gara egon ados ez edukinetan ez da prozesuan bertan ere, nola eraman dan aurrera, eta proposamen bat egin diogu gobernuari, nolabait gerturatzeko posizioak, gerturatzeko eta proposamen hori edo zuen alantzeko. Eta hori nahiko ginuke, gure laguntza emotia hortarako. Eta gure laguntza emotia beste antolamentu bat aurkezteko izateko udaletxean, baina ez legealdi honetarako, baizik eta antolamentu bat irauteko luzera. Eta hau, bezakit iraungo duen edo ez, baina hasieratik guk erakutsi diogu gure desadostasuna prozesuari, antolamentuari, eta erakutsi dizuegu ez gaudela ados. Eta hau importantia dela, oso importantia da. Oso importantia, eta benetan egiten dana, gerora begira eraginkorra izateko, eta iraunteko luze, komeni dela adostasun bat lortzia, eta hori da landu ez dana.
Orduan, bueno, hau da azken fruitua, desadostasun horren azken fruitua, da idatzi hori, baina benetan kezkatzen gaituena da laguntzera etorri garela, proposamenak egin ditugula, eta horrek ez du esan nahi gure proposamena aurrera atera behar dana, baina ez dela kontutan hartu. Eta ez da zabaldu esparru bat hortarako. Eta hori da salatu nahi ginuena, uztailan, oin, eta bueno, behar dan guztietan. Nahi dugu gure laguntza eskaini honetan eta beste atal batzuetan ere. Hori da idatzi bat, hori da prentzaurre bat, hori da ohar bat, web horrexan egongo dana, denbora labur batian. Antolamentu berria, nik uste egongo da martxan, gutxienez zuen legealdian, oza, luzera begira. Bueno, nik komentau nahiko naban, ja nire izena pare bat alde zentzen dut gerturatze horrekin, eta esango neuke ez garela ustailan berdinen. Bueno, ni nahi pentsau ez garela ustailan geunden berdin. Ez? Usto saiakera bat egon dela bai zuen partetik eta bai gure partetik bai, hitz egiten hasteko eta bueno, proposamen batzu bentzun die, igual denporak ez da kuadratzen behar moduan, baina bai uste dut entzun indiela, saiakera bat ingo dela oin bai, proposamen bat etorri dana ikusteko eta baloratzeko, eta bueno, antolaketakin lotutako gauzetan, uste dut, edo nahi dut pentsau, urratsak emoten gabizela. Orduanetako ez gare ustailan berdin, desadostasuna darela garbi da, eta uste dut hor bidia egin behar dugula, eta tanian ez gazela ados egongo be, seguramente hala izango da, bai? Baina, bueno, nik nahi dutena da mai gainean jarri, nik bintzat ez dutela sentitzen berdin garenik, eta gerturatze bat bai dagoela bai zuen partetik, eta bai gure partetik bai. Orduan, bueno, gerturatze horrek emongo dau, ikustia zenbateraino, derrepente dan ez da konpondu behar, orduan, ondiokan agertuko die gai batzuk, segurazki baietz, eta igual dan ez da konponduko, baina desde luego, nik nahi do pentsau beste leku batean gazela. Nik nahi dut pentsau nagore, eta gainera gure proposamena idatziz egiteko hori izan zen, gehien bat zuk aipatutako bi gauza, eta pentsau, bueno, igual argitu behar dugu zehozer, eta azaldu behar dugu gehiago, eta horregatik egin ginuen. Orduan, gerturatze hori egonda gure aldetik, zuk esaten duzu, entzun duzuela gu planteatutakoa, eta nik sinisten dut, baina sinisten dut ere planteamendu bat mahai gainean dagonean, eta entzuten denean, nolabait zabaltzen da horren harira esparru bat, eta agian erabakia aldatu beharra da. Eta hori da momentuz ikusten ez duguna. Baina prozesu bat da, ez da? Desan zabaltzen da, agian aldatu behar da, agian ez da aldatzen, baina agian prozesu horrek beste fruitu bat emoten dau. Nedot esan, hasi garela hitz egiten eta hasi gara gauza batzuk kontutan eukitzen, eta batzuk igual ez hartuko kontutan, baina horrek ez da una esatia ez dela entzun edo ez dela aztertu. Joan biagara fintzen, ni nedotena mai gainean jarri, ni beste momentu batean ikusten dutela gure prozesu hori antolaketan garenean, bai zuen partetik eta bai gure partetik. Nora iritsiko garen, ikusiko dugu poliki-poliki, baina nahi naban hori adieraztia. Osa, ez nahi nor konbentzi den, esatia, ni beste leku baten ikustu dutela. Igual ez da berdina percepzioa, baina nik ikustu dutela beste momentu baten garela. Nik uste findu horretan, zuk esaten duzun findu horretan, nolabait fintzia tokatzen da hasi baino lehen, eta hasi horretan, adostasun bat ebukitzia, eta seguramente ez dugu egingo, edo ez da antolatuko zuek esaten duzuen moduan, eta ez da guk esaten dugun moduan. Baina momentu honetan, onartuta dagona da, zuek planteatzen duzuena, eta gure idatzian nun dagon, eta horren harira zerbait aldatuko dan, ez dakit. Bueno, gaur komunikau dugu, igual aldaketa bat proposatzen dugula, ez? Neot esan, ez dakizu, baina igual esan dut, denborak ez diagunei bezaina azkarrak. Ni nahiko nabana da berriro remarkatzia. Findu leike lehen hau. Erabakixe hartu ginoan ez, eta hartuta dau. Orduan, haren gainetik gabizera ikitzen prozesua. Orduan, beti baldin bagare atzera begira, beti egongo da esateko hori. Ja hartu zinuen erabakiak findu barik, hortik abiatzen gara. Eta oin gare beste momentu baten, nire ustez, zuen idatzitza kontutan hartu da. Hitz egin da, nire ustez, hitz egin da, beste momentu baten gare, eta ikusiko dugu honez errekorrido daukan. Horraino bakarrik, Elena, igual sensazioa ez da berdina, eta jarraituko dugu berbetan, baina nire esatia, niretako ez garela momentu berdinean. Eta zuen gauza batzuk kontutan hartu ditugula,
eta, bueno, eta beste batzuk igual ezingo dituko kontutan hartu, baina hori joango garela gehiago zehazten, horraino bakarrik. Nik uste serioak izan behar garela. Eta alako planteamentu Markatu, baina ni oso serio nabil, Ni be bai, oso serio nabil. Eta alako planteamentu sendo eta luzera begira, eta behin eta berriro esaten dut, baina esaten dut benetan importantia dala gusten dudalako. Alako planteamentu bat gerora begira geratu beharra baldin badau, ba, entzun bai, baina gero adostu behar die gauzak, eta idatzita, eta denboraz, eta ez ordu erdi lehenago. Bai, eta ez jatzu iruditzen horretara bideratzen ari garenik ez da bai da? Osa, neote esan, ez jatzu iruditzen serioa dalako ari garela oin berriro beste buelta bat emoten, eta ari garela zuekin konpartitzen beste gauza batzuk? Neri iruditzen zait, hartutako erabakia inundik inora ez duzuela nahi aldatzea. Baina, ni berriro galdetzen dut, ez jatzu iruditzen gaibizela kontutan hartzen zue proposatutako gauza batzuk ikusteko antolaketa eredu berri honetan, joan gaitzezkela danok pixka bat txertatzen eta ikusten zela funtzionaleken, iruditzen jatzu ez dugula nahi kontutan euki zuen hitza? Ba, nik uste berriro esaten dut, gure idatzi horretan planteatu zen beste antolamentu bat, eta hori ez da aurrera eraman. Ez hori, ez da antzekorik ere. Orduan, ez dut uste... Eman ditzugun urratsak ez die izan apur bat zuen eskaerei erantzuteko bebai? Eman dien urratsak izan die guk aurkeztu dugun horri erantzun bat emoteko, baina ez dugu ez idatzi jaso, ez dugu aztirik esan baloratzeko, eta ikusten ez dudana da, prest zaudetela nolabait beste hori, antolamentu orokor hori moldatzeko. Ez dut ikusten, igual okar nau. Baina egiten ditzugun aldaketa proposamena dare onartuta, pixka bat zuek egiten duzuen proposamenean, esan dut hasieratik denborak igual ez diaztela koordinauta, eta igual ez dien nahi bezain azkarrak, baina dauz, onartuta, pixka bat oinarrituta, zuek egindako eskaeretan. Hori da, kontutan hartu ditugu, ez? Bai, kontutan hartu dituzue gure idatzi horretan aurkeztutakoa, hasieran kontutan hartu ezenutena, eta ezenuten nahi, orduan horrek esan nahi du, nolabait, mahai gainean ipini dugun guzti hori, ez bakarrik zuek entzun duzue, baizik, eta zentzua badaukala, eta arrisku horiek, guk ikusten ginuen arrisku horiek maigaineratu genuen, eta onartu ez genuelako nolabait landu duzue. Oin landu duzue, baina ez lehendik. Eta nolabait guk esandako hori bere zentzua bazeukala. Eta gure esperientzia ez zenuten hartu kontutan, eta aurrera eraman zinuten. Ez daki zergatik uztaian ez genuen jaso alako mezu bat, ez dut ulertzen. Uztaian hartutako erabakia, sortutako desadostasunak eta zuen hitza kontutan eukinda, ikusten dugu, agian, horrekin, antolaketa eredu honek, hobeto funtziona dezakela. Zuen proposamena onartzen dugu, iruditzen jakulako, onargarria izan dela. Hori da egin duguna. Hori da eskatzen duzuena, ez? Eske pizkate eskatu duzue, proposamen batzuk kontutan eukitzea. Eta guk orain, lehen ez, baina orain bai, kontutan euki dugu, eta zuek orain baloratuko duzu horrekin osatzen den idatziz pasatuko dugu, eta hori baloratuko duzu horrekin zelan egiten dugun. Nidotena esan da, ez garela berdin. Hasi ginen, uztailean berdin ez garela. Uztailean genden momentu baten, zuek esango zuen igual, hau dana etorri bezala lehen hau, ez da etorri, baina datorroin. Eta datorroin, alkarren zuten hasi garelako, nire ustez. Eta hori da nidotena esan. Orduan, bide baten hasten garenean, hor dago, ikustia, noraino joango garen bide honetan. Eta proposamen hau, iruditu jakulako, kontrastatu dagulako koordinazio taldean, eta ikusi dalako, guazen ikustera, hau zela handoian, jartzen dugu martxan, edo proposatzen dugu martxan jartzia. Orduan, elkarren zute horretatik ateratzen diren proposamenak die, iruditzen janeri, Neri neurri batian... Barkatu Lena. Nahiko nuke. Nik gauza batzuk zehaztu nahiko nituzke, eta bare gauza batzuk uste dut ez dakit nahi txone barik ahazten dienak. Eta Elena momentu baten itxatu duzu prozesuan hasieratik desadostasuna agertu duzuela,
Eta nik azpimarratu nahiko nuke prozesuen hasiera aurreko legealdian zala, eta gu sartzen gala prozesu hau kontratuta dagola, eta talde bat osatuta dagola. Talde hori moldatzen da ordezkari politikoak aldatuaz, eta ordezkari tekniko batzuk txertatuaz, eta esan beharra dago antolaketa berriaren prozesuaren foro zentrala edo lanketarako espazio zentrala koordinazio talde hori dala. Eta hola datorra aitortuta aurreko legealdi bukaeratik. Eta ekainean honek etorri zen planteamentua, bozeramaile batzordean azaldu ondoren, lehen zan du, konpartidu egeinke edo ez, ikuspegizan nahikoa azaldu da, nahikoa debatidu da, pausuak egoki emondien. Baina, bozeramaile batzordean azaldu ondoren, etortzen den erabaki proposamena da, koordinazio talde horren urtebeteko lanketaren ondorioz datorren proposamen bat. Ez da nagorek-etanik bulegoan lantzen duen proposamen bat. Da, errestatzaile batekin, aurretik kontratuta zegoen errestatzaile batekin, eta eredu bat defendatzen dabena, gero ereduaren inguruan lanketa bat emon, eta tekniko eta politikoen artean proposamen bat ekarri zen udal batzontara. Esan duna, desadostasuna ekarri zebana, bai, desadostasun hori legitimoana, por supuesto. Horren inguruan lanketak inbiako dena, eta nagorek esan dabe moduan, azkenengo hastietan pausoak emoten gabitzena, EAJak indako proposamena teknikoen inguruan, presentziaren biharraren inguruan egokitza pentsatzen jakuna? Badauzka bentajak eta desbentajak, koordinazio talde hortan, balora usan beren momentuan, teknikarien presentzia txikixo batekin, informazio egokitza transmititzeko nahiko izan zeikela, eta gehixorekin bileren efizientzia oztopatu zeikela. EAJak uste duzue, tekniko guztien presentzia biharrezkoa dela, eta guk pres gara asumitzeko tekniko guztien presentzia eta informazioa kalidadezkoa izatea bileren efizientziaren perjuizioan, izan leike lakuan. Baina uste dut, pauso horrek emotia eta fleksibilitate hori antolaketan emotia, momentu honetan biharrezkoa dela, danon adostasun handixo bakin aurrera inaldizateko. Eta esan duzun moduan, antolaketa eredu hori iraunkorra izango baldin ba, behintzat urrengo legealdixe begira, eta uste dut izan biako litzakela danon helburua, pauso horrek emoteko. Esan duguna, aurretik, ez dut uste aztu lehikenik, sasoi alako txiasala, apirilian prozesu emoteko planteamentua zeuan gabonak inguruan indaia, bozeramaile batzordean, etorri zana, eta atzeratu zan, eta ustalian hartu zan erabakisa. Eta hartu horretan pauso batzuk egokitzenak eziela izan, hori beha itortu ginen aurreko udal batzan, ustalekoan. Egokisa bemonda beste planteamentu baten egongo ginela, beste modu baten egongo ginela, bebai. Eta hori, hobetze aldera, edo egoera horri buelta bat emote aldera, gabiz momentu honetan, pauso batzuk emon nahi zan. Eta uste dut, EAJak indako planteamentu bat pentsat, importantietakoa, txertatzea antolaketa ereduan, izan leikela pauso bat, errestu leikena danok komodo egotea. Eta hori lortzen baldin bau, hobeto funtzionatzea. Eta uste dut, hasiera batetik, prozesu zabaldu zain, oindala urte eta erdi, zeuek helena, eta uste dut aitortuta, antolaketa aldaketa hori, biasala aitortuta, hasi zinen prozesua segida bat emotea, eta danok komodo sentiduko ban, eta erdi komodo, esaten dut, guk udal koordinazio taldian landutako proposamena ez da bere horretan aurrera eruango, eta zeuek indako proposamena ez da bere horretan aurrera eruango. Baina uste dut, danok onartu genken proposamena eta aurrera etaratzeko gai baldin baga, egokizia izango dela guztion dako. Nik ere espero danok gustoko daukagun zehozer onartzia. Eta espero ere, hori onartzeko berriro ekarri beharra baldin badaukagu akordio bat pleno honetara ekartzia erabakiko duzuela. Behin eta berriro esaten duzu prozesu hau aurreko legealdian hasi zala. Aurreko legealdian kontratazio bat egin zen, besterik ez. Prozesuan diseinua zuen eskuetan egon da. Teknikariekin landu duzuela, nik ez daukat inongo zalantzarik. Koordinazio talde bat osatu duzuela, ez daukat zalantzarik, eta ez daukat ezer esateko horren inguruan. Baina gure nahiak nun zeren, ez die jaso, eta hori aitortu behar duzu. Ez die jaso bukaera arte. Orduan, nik ere espero dut, danon gustoko zehozer topatzia. Espero dut, berriro esaten dut, akordio berri bat hartu beharrean baldin bagare, gai izatea danok berriro ekartzia pleno areto honetara.
Eta espero dut ere, nolabait serio esaten nuenean, lehen ez dut azaldu. Ordu bete lehenago, pleno bat ospatu, baino ordu bete bat lehenago jasotzia zuen proposamena, ez dakit. Nik uste asteazkenean egon ginela, komentatu zinutela, kontraste batzuk egin behar zinutela, landu eta idatzi, eta holan idatzi horren inguruan danok ikusiko dugu ondo ordezkatuta bakoitzaren nahia, eta jakingo dugu zeren bila gabiltzan, eta ze hutsune ikusten dugun edo zeintzuk ez. Azkenen aipamen horri bakarrik erantzuteta, nik uste dut luze eztabaidatu doa gai honen inguruan eta bukatzen jomiako bainukela. Gaur deitzu da bozeramaile batzordia plenoaren aurretik, bozeramaile guztiok hemen egonda, asteazkenean eduki ginoan bilera eta ostegunean koordinazio talde horretan landutakoa, hausnartutakoa eta proposatzeko bidiamon jakon hori zuei azaltzeko. Uste dut, zentzuzko izan lehikela, asteazkenean zuen eskaerak azkenengo zentzun, ostegunean hausnartu eta plantamentu batin, eta gaur zuei luzatu. Beste barik. Uste dut, eztabaida asko moten gabitzela, emun biako diela, eta bihar baldin bada momenturen baten beste erabaki bat ekarri da bazara ekarri biako dela, baina ez daukala zentzu gixau bueltak emoten jarraitzia berdinari, urrengotan be lanketa hori emun biako dunean, eta emoteko presgarenean danok. Horretaz guztiz adoz, nik uste ja buelta asko eman diela gai honi, gure aldetik bakarrik erakustia gure borontate osua da laguntzeko eta nolabait proposamen sendo bat aurkezteko edo heltzeko proposamen edo antolamentu sendo bat eta on bat, eta bide horretatik beti topatuko gaituzue. Ondo da, beste gairik espaldin badago, bukatutzat emoten dugu ohiko batzarra. Gogoratu, ordenantza fiskalen inguruko lanketarako ezoiko batzar bat deitzeko asmoa dagoela urriaren erdi inguruan aurretik aitzatutako moduan bozeramaileekin, eta orduan ikusikoa.